inauteriak, negu ostea, garizuma, ene bada. Badatoz berriz ere Kuaresma garaiko anti-abortista eroak eta beste hain ere emakumeok geure bizkar hartu behar dugu ardura guzti hau. Gasteizen izan dira azken gertakari larrienak, baina ez dugu ahaztuko Donostian ere gauza bera gertatu dela azken urteotan. Eixo, euskaraz badakizute? Euskaraz badakizuzuk? Es castellano. Vemos que lleváis algunos lemas, entendemos que es porque está enfrente de la clínica Ascavide. ¿Venís en nombre de cada uno o de cada una? De cada uno, eso es. Digo porque el señor lleva alzacuellos o es una asociación. No, es una asociación. Es una actividad que se llama 40 días por la vida, que se hace oración por las madres, por sus hijos y para que termine el aborto. Era un hueco en las asociaciones prohibidas que no estaba cubierto, que nadie hacía, pero con la oración como tal y con un testimonio de fe público no se había hecho hasta ahora. Por eso lo vi tan ilusionante y por eso nos lanzamos y yo creo que el primero que cogió este proyecto con muchas ganas fue el mismo Dios que nos ha ido guiando todo el camino. ¿Y lo de los 40 días qué explicación tiene? Pues es un número así especial, pero es que estuvo 40 días, estuvo Jesús en el desierto, pero nosotros 40 días rezando en silencio. Sí, vamos a estar hasta el 30 de octubre. ¿Hasta el 30 de octubre? Sí. ¿Y luego pensáis volver otra vez? ¿En Cuaresma otra vez? Sí. Joder, es que en todo momento hemos visto muchísimo la mano de Dios. O sea, en aquello que hemos necesitado, o sea, ha caído del cielo, tal cual. Ha sido una pasada. Una actividad que está en 600 países en todo el mundo. ¿En 600 países? Eso... En 600 países. O sea, que es a nivel global, ¿vale? Sí, sí, sí. Tenemos que firmar un acta de que vamos a estar en plan pacífico, que no vamos a contestar a los insultos, porque a veces nos insultan, y solo rezar. Y la oración hace milagros. Pues ha sido Dios el que ha cuidado mucho durante los 40 días, haya habido oración ininterrumpida delante de la Justo como muchos detalles, que dices, ¿esto en qué momento? No sé, una pasada. Los milagros que me has comentado, o sea, el rezar, ¿crees que ayuda de alguna manera o hace alguna aportación un poco...? Sí, yo creo que el rezar primero puede mover el corazón de los que practican los abortos. O sea, yo estoy rezando porque esa persona que al final está asesinando un bebé, o sea, por desgracia eso es lo que sucede, está asesinando un bebé, rezo por favor para que se convierta y al final se pueda salvar. O sea, una locura, o sea, es que es muy fuerte, muy fuerte. Esto es una misión que tenemos los cristianos. Ez nator berrizona, askotan seinalatzen duen eta denbora guztionetan zuk ziki nahi ninduzun. Jori jipi nahi ninduzun, orain beti ni naiz nire buru. Ez dira hankak behar, egoak badira, ez dut beste inor behar, ni libre sentitzen naiz. Libre sentitzen naiz, diziratua naiz, horregaitik ez nago zure dakoekin. Hau da zuk berri zentzuteko gorde buruan botan mamuak, zurekin nahiko daukazu emakumea eta alduna.
Ez utzi inori inoiz utxipi egiten, gaiolatik denok kartelkarera giten. Eta bai, badakit dagoeneko batzuk biziatuak zaudetela egunean behin eta horrelako jokutxoak egunero egitea. Ba, orain joku berria daukagu. Mari, Jani, esplikatu eguzu. Jani, Juni. Berak aldosten Bihotzetik, lalei. Mari, zer da? Bai, historian eta gaur egungo emakumiek ezagutarazteko sortu dan aplikazio berri bat da, Mari. Hau da, Mariak proiektuaren barruen dagoena, proiektu honetan hirugarren gauzi da sortu da bena, lehenengoa izen zen liburu bat, 10 emakume gaz, bigarrena izen zen karta joko bat, 39 emakume eta komodin bat, eta ja azken hau 2022 sortutakoa Mari app mugikorrerako. Ezta? App honetan, dekogu atalak, profila, taldeak, oin ikusten duzuen moduen pantailan, ezta? Eta profilen, izena eta argazkize jartzen da, ikono bat, kasu honetan, ez da hau argazkirik, ikonoak dauz, eta zuk nahi dozun aukeratzen duzu. Gero taldiek, egunean behin jokuen berdine da, taldiek nahi badozu zenein eta ikusi puntuazioa beste lagunen eta hor aldozuz ikusi. Mariak atalien dekozu, egin dozu zen partidan puntuazioa eta zerrendie eta emakumiek, eta gero sailkapenan, egunean behin antzekoa, ezta? Erabiltzaile guztizen arteko sailkapen bat agertzen da tarte horretan. Jakinarazpenak bai badekoz, jakinarazpenak adibidez gaur goizien bat heldu date esaten Instagramen dauzela, eta Instagramen igoko daben edukizek izango direla emakumiek, eta bai sosketaren bat eta ingo dabela berton. Eta gero jokatu atala bai dau, baina hori gerotzuan gongu ze aprobetxabiko da eta jokatu inbiko gu hemen danon artien. Eta gero, bai, emakumien proposamenak atala bebedeko, ezta? Zuk emakume bat ikusten baduzun falta dela edo zuk dakizun bat importanti izango zala hor egotie. Jenny López. Jenny López adibidez, hor idazten txasue aplikazioan nire ezaugarritxue jartzizuz eta hor agertuko nintzen nire bai eureke onartzen badaben, karo. Eta edozen zalantza edo harreman nahi izenez gero eurekaz bebai, hor dekie ataltzu bat bebai, eurekaz harremanetan jartzeko. Eta oin, esango zuet nola jolasten da, ezta? Adibidez, jokatu ematen dotzagu, eta bertan agertzen dakuz, pantailan agertzen da moduen, pista kopuruek, ezta? Pista kopuruek eta denborie dekoguna, denborie mugatu da. Lehenengo pistan, ezta? Adibidez, apartheidaren aurkako eta emakumeen eskubideen aldeko ekintzailea izan zen. Ez bakigu nondik nora doien asuntoa, hurrengo pista bat erabiliko gu eta puntuazioa bajatu ingo dakun, bale? Bigarren piztie, agertzen dago irudi bat, emakumeen irudi bat, ez dakigun ordan. Orduen, 3. pistara goiez. 3. jartzen du, 1995an Hego Afrikako emakumeen federazioaren sorreran parte hartu zuen. Ezta, hasiera batean, presidentordea izan zen eta gero presidente. Ondina ez dakigun ordan. Orduen zategu, 4. piztia hartuko gu. Eta jaiotza urtean 1911, Pretoria, Hego Afrika. Idarik, ez? Bale, azkena, ogibidea, politikaria, sindikalista eta ekintzailea. Ez badakigu, ez da importa, ze berak aplikazioak 4 emakume moten dozkuz, eta nik emongo dutxutaz. Die Lilian Goyi, Txabela Vargas, Frida Kahlo, edo Heidi Lamar. Ni baino deskarteagatik, ez kasu? Bueno, baina deskarteagaz Badakigu Txabela Vargas txezala. Lehengoa! Oso, no. Eta holan doi joku, holan nik, errez, ezta? Bai. Bai. Errez, Venga, jakizkero. jokatzera. Venga, jolastuko gu. Ia ba. Hemen deko gu mobil, Venga, bota. Ia, jokatu. Tantan, nori nork sistema asmatu zuen. Beste pista bat hartukot? Elbira Zifitria. A ber, beste pista bat. Argazkize. Argazkize gertzen da. Ez dut ikusten. Emakume bat da, Bere zita, zori bakoitzak bere abestia, herri bakoitzak bere hizkera, euskaldunok euskera. Ez da izango Elbira Zifitria. Pedagogia eredu aurrerakoia erabili zuen irakasteko. Bai. Elbira. Ojo, kuidago. Ogibidea irakaslea. Bai. Erantzun, Gotzones Estorain, Elbira Zipitria, Joanes Omarriba eta Ernestina
100%. Veganaroa. Bota berri. Uin esango eta Elvira. Eta ez izango bai, ez da, Elvira igual. Zuzena da! Ez ditu behar pistak, puntu mordo izango nun. Ja, bai, baina, erakusteko zelan Nere lehenengo jokoak, guai, gustatu zait. Bai, hemetik aurrera, badakizuz, beste bost edo giko zuze, hilabetero hitzen den gauza bat da. Hau ez da, egunean behin moduen, ez dutzula izten ez, hilabetie ondinoko 15. egune badan, kasu honetan, 7. zazpi joku deko zuz jolaz. Baina eta hemen, hemen izango gara, Jenny, eskerrik asko beste joku bat kartzatik. Ez da zer, nik beti joku bat. Beste hilabetean beste bat, jazta. Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzera goaz. Usurbilgo atzega jauregian gaude, zertarako? Argia sarietan. Zein izango da gure urrengo biktima? Argiakeko azken sari presentziala, azken sari banak eta presentziala noiz izen za? 2021an. Oso, ondo! Pasan urte. Presentzialak, Gogoratu pandemia bat izan dugule? 2019 zen izango zin orduan edo 20 zen bertan. 20 edo 11. Oso, ondo, 2020. 2020an. Oso, ondo, nik badaki. Zenbagarren edizioan gauza? Ez dakit. Ikusi era, ikusi? Han, pantailan? Pantailan. Jode, txori bat. 34 edizio, osea, horre esade hastian bat. Ez. 34 sari banak eta edizio. Ni aurreneko etorri zelonea, Bale. Aurreneko honen berri zerrena egin, ni baser naiz, Argia sarietako zenbagarren edizioan gaude. 34. Ez da izango hor jartzen deuelako. Gora Euskadi askatuta! Ez dakit. Behitzu atzera? Ez da erreza hau, Ota malau. Oso, ondo! Nik ez dutzat ez ebes esan. Ez dakit, seguro nik urteak baino gehiago, seguro. Bat urteko zuz? 31. Bai. 34. Ia, nork egin ditu gaur banatuko diren eskulturak? Nireak ez. Ez dakit. Hori behin nunun behitzu bidot. Antion Mendizabal. Oso, ondo, checkpoint. No konbidatu dutzu? Argiakoak, zein, hori... Nork, erakutzi kamarari nor da argiakoa? Rubia hori... Rubia horrek? Argia laritxeuna, ez da? Aha, eta berak konbidatu dutzu? Telefonoz deitu zian da, jo emailez behaldu zian mutazetua. Eta segaitzi konbidatu dutzu nortun? Aspaldiko arpiduna naizelako. Amigo, zenbat urte dara zuz arpide duen izete? Segur ez da, baina 50 urtetik gora igual. Hori asko da, Zenbat sari banatzen dira gaurkoan? 5. Bat gehiago? 5. Bat gehiago? 6, ez da? Argiakoak gaizkitsi bate baiate. 5? 6 dire? Oh my god, argiako batek baino gehiago. 8 uste dut. Bigitzia? 6. Oso ondo! 6. Zeintzuk dira? Prensa, ikusentzunezkoa, merezimenduzkoa. Bat dago, kampaina. Ez dakizkit. Baina, zeitik lau. Bai. Perfecto. Vale, bat, eskerrik asko. Zuri. Txundituta gaude. Ikusi ditagu nola erregistratu dute ardo marka bat. Zer? Registratu dituzte jateko gauzak.
registratu dituzte jantziak, katorrak, belarritakoak, lepokoak. Ez da erreza hau, Etekin ekonomikoien zati bat, behintzat, bueltatzea. Eta kitxo! Nola baita ere gure ondarea zaintzeko eta baita ere indusketa arkeologikoak bultzatzeko. Baina ez tarri sano gabintza, da kantan nahi dugu gogo. Beno, esan dakua, Sevillan entzun ditugu Goya izendapenak, Goya sariak, berak Garazik bertan esan digu ez, ze garrantzitsua dan, beraiek egindako autua ere, emakume taldeak sortzea, emakumeek ekoitziak izatea, eta komentatu dugu ere, izugarria dela, aurten Goya sarietan Euskaldunen presentzia, emakumeena eta Euskaldunena ere. Aider? Bai, uste pixkanaka, beste hainbat arlotan bezala, zine industrian ere bere tokia egiten aidiala emakumeak, ustet disiplina batzutan beste tamaino gehiago kostatzen ari dela, arlo teknikoan esate baterako, eta ikusi besteik ez dago hori Goyen izendapen edo nominazio horietan, ez? Pelikula nagusitatik 5 nominazioetatik 3 dira emakume ekoizleak, zuzendaritza nobelean ere 5-3, Cerdita, El Agua, 5 lobitos, eta begirada horrek, zuzendariaren begirada horrek historiei ze eskaintzen dien ere. Amatasuna asko agertzen da esate baterako pelikula hauetan, abortoaz ere hitz egiten du La Maternal pelikulak, hain zuzen ere zuzendaritzan nominatutako 5-tik 2 dira emakumenak, Alkarraz eta La Maternal, eta Alkarrazen kasun gaina izendapenak badazka beste arlo batzutan, zelen esan dizut, arlo teknikoan batzutan ezakite soinuan, ezakite efektu espezialak, argazkia, holako gauzak oraindik oso maskulinizatutako eremoa dira, eta Garazik aipatzezun bezala importantea ekipoan emakumeak egotea arlo diferentetan edo gremio diferentetan, Alkarrazen Carla Simonek zuzendutako pelikulan apostu hori ere egin dute, ez? Eta hori izendapenetan ikusten da. Ni ez dakit Goiak badiren zine industrian gertatzen ari den aldaketaren baldin badago isla, edo hoietan zentratu behar geran bakarrik, ez? Urtean behin ematen dian sari batzuk dira, eta beste ekoizpen batzuk ere egiten dira horrera iristen ez dianak, baina noski horrera iristen dianak emakumez osatuta baldin badaude, azkenen bada realidadearen ez isla bat, baina bai erreferentzia bat, eta erreferentzia horrek sortitzake emakume zine gile gehiago. Orduan, hortxe, datuak hausnarketarako. Datuak hausnarketarako, baina zuk esan duzun bezala, badira sari gehiago, badira plaza gehiago, baina Goya sarietan hoi izate referentziazkoa, bada. Ibai, zuk uste duzu bai hasi garela agian mundu honetan ikusten aldaketa hori, edo behin baina gehiagotan esan duguna, badirudi orain ongi ikusia dagoela eta orain bultzatzen direla horrelako gauzak, edo benetan dator oinarrizko aldaketa bat espero dezagun? Ez dakit ustez, Maiderrak aipatu duenakin erabat ados. Nik ustez aurtengo badala lagintxo bat, ez? Baina badala egiturazko garazo bat, eta zinemagintzan azken urteotan bere leku hartu duen gai badala, eztabaida dala. Eta ez dakit nik dan pixkat ere politikoki zuzena den, ez? Bakarrik diskurtsoa, baizik eta tendentzia hauek, eta ez dakit Espainiako zinemagintzan akademiak nahita bultzatzen arian hau guztia, benetako apostua dan, o ez dakigu, ikusteko dakago. Komila tarte guztietan moda kontua izan ote daitekeen, orain ongi ikusia izan daitekela. Horrek ez du esan nahi daudenak merezi zuten. Evidentemente. Merezi dute, gehien bat urteak daramatzetelako batzian, oztopo guztien gainetik eta horrera iritsi direlako.
Zuek, pixkat, zine jarraitzaileak eta izan da, ze aukera ikusten dituzue? Eske niri zerbitapia guztien zait. Ikusiet eta, bai. Justu hori da, ikusi ez. Ez detena beldurra ematen ziara. Bai? Bai, ezakite, baina impresio binekan. Bai, pixka gorea bada. Baina, bueno, bestea Alkarraz ere oso ona da, eta 5 lobitos bai. Ni 5 lobitosekin gogoa juntzaita maizateko. Hortxe, bakoitzak erabakiko du ikusiko duen edo. Zuk ikusita dituzu, Jeni? Ez dekot ikusitzu ea zerdeta ikusi lehen eman. Bai, hori da bullying egiten tipi erizta. Bai, hori nire listan dau, baina ondo ez dut ikusi. Baina, ibaiek izan baduen ondo dauela, ikusiko da. Gaiko horrak, krudelak, ez da zuk esatezen da, batzuk agian ez dituzu ikusi eren egin nahi, ze batzutan egia da, etzea momentu onenean egoten, depende eta ze gai ikusi, indartsu ere egon bertzara, ez da? Bai, ni pelikula batzukola ikuste ditut, ez da, osea, etxen baldin manao mandoakin errex pausa eman alizateko edo volumena geiste. Edo manta kaso gehiago tapatzeko. Orain esaten dugula Goia sariekin eta ez emakumeen papera, baizik eta orain dela gutxi ere pixkat gai aldatuz, baina sari batzuen ingurun feroz sariak izan ditugu orain dela oso gutxi. Eta beno, hor egontzan gainera gala edo gehiratu zuen pertsonak, momentu batean esan zuen, bueno bai, eta hemen ere egon daitezke bortxatzaileak eta egon daitezke abusua egiten dutenak, baina oraindik inorrek ez dakigu ez da, eta jajaja, isilune bat egon zen oso esanguratsu ez da, eta gainera gero gertatu zena ondoko festan ez da. Ze gogorra egiten da pixka bat histori guztia, ez da, ze egia da batzutan, hemen askotan hitz egin dugu mitsu hortaz, eta batzutan ez da, Espainiatik edo nola hartu nahiko duten hori eta ze gertatzen da. Nik uste, azkenean, evidentemente matxismo kontu bat da, egiturazkoa dana, baina botere kontu bat da. Ez da zinean bakarra gertatzen den gauza bat, baizik eta nire ustez jerarkia asko eskalatu behar dituzun disiplina eta eremu diferentetan gertatzen dena, inkluso zuk zure estatus soziala ere igotzeko beharra sentitzen baldin badezu, bakigulako gazte promesa eta neskaren etiketak irauten dizula, baina puntu bat arte ez. Eta hori azkenen botere kontu bat da eta ez den nahi konparatu, baina Uxue Alberdiren kontrako eztarritik liburuan ere oso ondo eta oso argi gelditzen dira botere logika horien nola funtzionatzen duten, eta zein egin behar diozun kasitze pixka bat plaza gehiago lortzeko, edo lortzeko casting bat, edo lortzeko elkarrizketa on bat, edo eta barrez. Gertatu zena ferozetan da, precisamente horri buruz hitz egin da gero, gertatu dela, evidentziatu da kontu bat. Baina berriz ere, beste adibide bat jarrita, kasu honetan futbola, Dani Alvesen azken asteetako gertakaria gauza bera gertatzen da, bortxatutako neska, behin eta berriz esaten du, ez diate sinitxiko, eta ez diate sinitxiko, precisamente tiponek daukan botereagatik eta daukan gaitasunagatik egia manipulatzeko eta daukan baliabideengatik ere. Eta hor bertan ikusi dugu, ez da Dani Alvesen kasuan emakumeak esan dula, ez dut inungo dirurik jaso nahi naiz eta errudun izan, terriblea da. Iritsi hartzea momentu batzutara, beste edozein biktimak edozein olako jazarpen jasotako emakume batek lortu dezaken diru ordain bat eta ez esan beharra sinisteko. Ez da pixka bat oraindik ze antipodetan gauden honen aurrean. Boterea, Ibai? Boterea eta zuk aipatu duzuna, ez? Feroz sarietan hori aurkezleak hori botazun. Eta niri harritzen nau, ez? Gaur egun oraindik ere pentsatzea erasotzaile sexualak egon daitezkeela, ez? Ahaleran planteatuta, aintzat hartuta ez diala egongo edo dauden horiek trastornatu batzu diala edo gaixoak edo oso gizon zehatza diala, ez? Argi dago badaudela erasotzaileak, erasotzaile potentziala deritzugun hori edozein izan daitekeela, eta kontuan hartu behar dugula biolentzia sexualak oso anitza diala, oso intentsitate maila desberdinetakoak, eta normalean jendeak fokoa jartzen duela bortxaketetan, baina egunerokoan eragiten dian indarkeria sexual oso simboliko eta oso sutilak hortxe daude eta edozeinek eragin ditzake, ez? Orduan, bai, hor asmatu zuen aurkezleak, gero gertatu zana,
baina hortik kanpo egunerokoan ere ematen dira, ez? Baina asko esan nahi izan zuen, ez da? Botazunean isiltasun hori. Entzute zen, txalo pare bat, baina iso, ez zazu zer gehiago esan. Kuriosoa benetan, bueno, azkenik, Sevillara joango gara orduan? Bai. Eta Goia Sarietara ez bado berdin du Giralda ikustea badare, ez da? Ba, bale, bagoaz, Sevillara. Opadan hori, Zugakoan enaz, eta animatu egiten dotzuet ez dira gai gure bideoklipa ikustera. Ez dira gai azkenean emakumeak sufritzen dugu zen hainbat bidegabekeri salatzeko abestia da, eta espero dugu gustoko izatea. Bezarkada bat. Ez dira gai gure egia entzuteko eta agian ez dute nahi ikusi argia. Horma baten kontra dabiltza, nahi eta zineren erdian mugitzen dira azken aldian. Ez dute nahi gure bizia, buruzagiak ez badira. Ez dira gai, ez dira gai, ez dira gai, ez dira gai. Ez dira gai eskuak geldi eukitzeko eta besterik ez badago ospa hemen. Ez dugu nahi puta semerik, begiaren azpian beti kontrolpean une desberdin betaurreko moreak jantzi, lozaren ez inoiz ahantzi. Ez dugu bidea pasatu, orain zu bera putzeko lezurretan, ta iesi zonitzen. Burua galtzen merezi ez duen pertsona baten gatik ahultzen, gestionatzen, zalantzan jartzen, gure hitzak buklean dantzan, nahi eta zineren erdien mugitzen gara azken aldien, erreferenteak falta dira, eman diezagun argia. Ez dugu bidea pasatu, orain zu bera putzeko lezurretan, ta iesi zonitzen. Zuaren inguruan gabe zarima beretzen ari, norgaren astu barik ez ezazu